Arratsaldeon eta ongi etorri Orreagak 500 urte estrategiari gabe izenburupean antolatutako hitzaldi ziklo hontara. Badakizue, ba hitzaldi hauekin eztabaida eta gogoeta eta ideien elkartrukea bilatzen degula gure herriaren egoera iraultzeko bideen bila funtsezkoa iruditzen zaigulako. Izan ere, herri okupatu batean jaio gera eta herri zapaldu batean bizi gera. Frantziar eta Espainiar imperialismoen bortizkeriaren biktima gara eta haien kontua da haien atzaparretatik ihes egin behar degula lehen bailen. Kanta ezagunak esaten duen bezala, bakea nahi dugu, gu pakezalea gera, baina gure pakea behar dugu. Ez dugu bakearen uso faltsurik hemen gure artean nahi. Ta hortarako ba independentzia behar dugu. Askatasuna baita herri batek bizitzeko behar duen oinarria. Pertsonok arnastu gabe bizi ezin dugun bezala, herriek independentziari gabe ezin baitute bizi. Independentzia beraz ez da aukera bat, gehigarri bat, adorno bat edo helburu maksimalista bat. Askotan erabiltzen da hitz hori modu horretan, independentziari gabe bizitzea posible izango balitz bezala. Baina independentzia aukera bakarra da, herri bezala bizi nahi badegu hori da daukagun aukera. Independentzia gauzatzean, lapurtu diguten estatu propioa berreskuratzen degunean, orduan bakarrik izango dugu aukera gure marko demokratikoa hitz egiteko, ez horren aurretik. Begiristakoa da, oraindik ez dutela herri hau hil, biziri gaudela, eta jende askoren borrokari esker, da mendetako erresistentziari esker, onaino iritsi garela. Herri hontan indar asko dago, eta gure helburua lortzeko bide egokian jarri behar dugu indar guzti hori. Ea guztion artean ba, gure egitazko marko demokratiko hori, hau da, independentzia, gauzatzeko estrategia egokia abiatzen dugun. Bai, arratsaldeon, esan dugun bezala hitzaldi zikloa da, eta hitzaldi ziklo horren baitan kokatze dugu gaurko hitzaldia. Aurreko bilak Pako Aristik eman zitun, bata otsaila hasieran hemen bertan, eta bigarrengoa pasaden ostegunean Bilboko kafe antzokian eman zuen, topiko politikoak desegiten izenburuarekin. Eta gaurkoa beraz, hitzaldi ziklo hortako hirugarren hitzaldia litzateke, eta hizlaria hemen dugun Joseba Ariznabarreta. Josebaren hitzalditan izateko aukera aukidugunok, badakigu normalean bi ideiekin hasten ditula beti berak bere hitzaldiak, bata oso zuzena, bera esaten du oso txikitatikan ohartu zela politikak ze garrantzia duen gure bizitzetan, eta batez ere gure bezalako herri okupatu batean, eta beste ideia izaten da bere burua Euskal Herritar arrunt bat bezala aurkeztea. Ez dakit gaur hori esan gabe errendituko den, baina ez da egia. Ez da Euskal Herritar arrunt bat. Euskal Herritar arruntok berak politika ulertzeko duen gaitasuna izango bagenu ez geundeke gaur gauden bezain gaizki. Bera filosofian katedraduna da eta profesionalki irakaskuntzan eman du bizitza osoa, baina era berean txiki-txikitatikan politikarekiko erakutsi zuen ardura hori eta konpromisu hori hainbatetan demostratu du, ba, makina bat hitzaldi emanaz, eta besteak beste bi liburu ere argitaratu ditu. 1981an Euskadi aproximación política, prolegómenos para un debate liburua argitaratu zuen, eta 2007an segurazki bere lanik osatuena dena Pueblo y poder, cuadernos para la reconstrucción de la razón. Eta bueno, besterik gabe hitza eman horretikan ohar bat. Betzitako bukatu beharra daukagu eta bukaeran hitzaldia amaitu baino lehen irikiko da txanda bat zuen komentarioak eta galderak entzuteko, baina mesedez txanda askatu eta ari gabeko mikrofono bat pasago zaizue denok entzun dezagun zuen iritzia. Eta besterik gabe, ba, zuria da hitza, Joseba. Eskerrik asko. Oso bihotz honeko azarete eta islaria ondo utzitea, ez da? Bai, barkatu. Bai, ezken naiz oso trebea olango gezuetan, bai, bueno, saiatuko naz, eta esfabere abizatu berriro. Eurrera gu, bai. Bueno, ez dakit bidean enteratu naz geuse posteko geuse pilo bat ditugula, ez? Ja, Madrileko ministroak ja euskararen alde daude eta gero enteratu naz bai Basagoiti Beatreti zalea dela eta bai, ez dugu ja inolako arerioetan erdikon ponduta daukagu. Bai, en fin, gurea
serioa duanez, ba, guazen beste alde batetiz. Ta. Bihar badaba, ez dakit, ministroak eta horrek egongo badira ja igandeko manifestazioan bebai euskararen alde, normala da, haine saleak izanik eta eta bestea da. Eritzateka arraro izango. Bueno, mundu hau, markatu honi promak, oso lango goze kontatzeko oso txarra naiz, ez diot inoiz barreguria lortzen. Saiatzen da zuen, ez txarra. Mundua oso esparru latza da, ez da. Horrela da, ez da guk nahi, izatea nahiko genuken bezalakoa, baizik eta den modukoa, ez da. Behin irakurreta daukat galdetu ziotela Baudelaire uste zela, bai, en fin, gaizki bada, bera, aspaldi irakurri nuen eta poetari, ba, aber non gustatuko litzaioken bizitzea eta erantzuna izan zen mundu honetan izan ezi peste edo zintokitan. Mundu honetan ez, hori zuena. Bueno, bai, gu mundu honetan bizi behar gara, ez da beste remediorik. Ganea ezin dugu konparatu beste mundu batekin, ez dago baino, beraz, ezin gara ez liluratu, ez tristetu, da dena, ez da? Ze liluratzeko edo sorpresa hartzeko edo ba, beste gebeze bat ikusi beharko genuen, eta ez dugu ikusi inoz, beraz, ezin dugu konparatu, ez dakigu nolako izango litzateken beste bat, deukoguna. Eta mundu honetan, ba, herriek, nazioak, estatuak, ez da? Leia edo norgeiagoka bizi, gordin eta etengabean ari dira, ba, bata bestearen eurreti egoteko edo bestea zapaltzeko edo bestearen errekursoak erabiltzeko. Bata bestearen beldurrez, ez da? Bata bestearen beldurrez. Beldurra da beren politikaren eta beren bakotxatekon boterearen eragile, ez da. Bueno, hori ganera argi dago, ez dire fiatzen bat abestean gandik, ez da. Eta horregaiti, historian zehar, danot dakigun bezala, ba, gerraldiak izan dira bakealdia baino luzeagoak, ez da. Bakealdia bigerren arteko tartea edo hori definitu izan da ez da bakealdia, edo ba, bakean nahi duenak, bakesaleak garenok, ez da narbak esan den moduen, ba, gerra preparatzeko aholkua eman digute beti ez da. Zibiz pazen para belun esaten zuten erromatarrak latinez, ez da. Horrela da mundua. Eta munduen dauen orden edo kaosa edo nahi duzuena, ba, ez da beste gauze bat sujeto politikoen arteko borroka etengabe bat, baizik, ez da. Eta zerk eramaten die borroka honetara, ez da, eta gerrara da bar, ez da. Eta ez, gerra ez bakarrik erasora, baizik eta batzutan, ze erasua eta defensa ezin dire, bere iztu bez, ez? Gerra batzutan preventiboa da, ze bestiaren beldurrez basabiz, ez tozu itxoringo bestiak erasutzeko, pentsatzen baduzu gero erasua zuretzako arriskutsu esan daitekela, baizik eta zuk eurretira erasoten duzu, eta normala, ez da, eh? Ez da pentsa bihar bakarrik erasua dela txarra, eta, ez? Defensa eta ofensiba eta defensiba nartean ez dago, bere izterik, ez da. Azken finean, txampon berberaren bi aurpegi bakarrik dira, ez da. Eta zergatik ari dira olako borroka edo leia bizian, ba, iraupena, ez da, nahi dutelako herri guztiek, nazio guztiek, ez da. Bihar badak izakiape bai, ez da, bai, bueno, politikaz ari garen ez, ba, kolektibo politiko guztiek edo sujeto politiko guztiek, ez da. Iraun nahi dute. Eta beren iraupena arriskuan ikusten dute, eta horregaiti beraien boterea beti haunditu nahi hori, ez da. Botere mota guztietako boterea, bai ekonomikoa, ideologikoa, eta militarra baita, ez da. Danok dakigunez eta argi dagoenez ganera. Iraupena
supervivenzia, esango genuke ez da, eta inglesak survival, esaten dioten bezala, ba, guk ese bat, esango diogu, sujeto politiko guztiek, guztieri mugitzen dion honi ez da, pulsio honi ez da. Lehenengo esea, apurbet, ordenatu izatea gaiti, ba, holan, pentsatu dut esatea, ez da, da, iraun, ez da, supervivenzia hori irortu, ez da, izatean jarraitu, ez da, izatean jarraitu. Beraz, herrien ekintzak ulertzeko eta saltzeko beharrezko den lehen esea hori da, ez da, iraun. Gure iraupena ez dekogu bermatuta, ez da, baie, saiatzen gara gu ere, alegin guztiek egiten ditugu, ba, horretan, ez da. Irauten. Bigarren geusea aipatu nahi nuena da, sujeto politiko batek ezin, bat, ezin da inoiz fiatu beste batekin. Beraien arteko leia da etengabea, danak dire arerio potentzialak, ez da. Eta bai, beharrezkoa dituzte lagunak izatea, eta horregatik egiten dire batzutan aliantzak, eta bai, ez dira fidatzen inoiz aliatuak direnekin ere, ez da. Zer da, aliatua bakarrik aurkituko dituzu laguntza, beste horreri zure laguntza komeni zaion tartean, eta zu izango zara bere lagune zuri komeni zaizun tartean. Ez da, Eta azkenean laguntza aurkitzeko zure indarrarekin bakarrik kontatu dezakezu. Ze zure indarraren arabera, beste izango da zure lagune, edo traizionatuko zaitu, edo izango da beste gozera. Osea, bakotxak, herri bakotxak, bere rekurso propioakin kontatu behar du, bere burua defendatu behar du, inolako konfiantzarik izan gabe inoiz beste estatu batzukin, beste nazio batzukin edo beste herri batzukin. Behar ditu eta bere esku izango da norekin momentu batetan, bai beti dire koiunturalak horrik. Naiz eta aliantza bat eraiki urrungo egunean beste ariz pasaio konbeni zurekin edo beste eskaintza hobeago bat badu albo batera txiko dizu. Eta hori berdin herri boteretsuak izan, zein ahulak izan. Euskal Herrian, gure ahuldadea erakutsiz, beti herri ahularen alde egin nahi izaten ditugu, eta pentsatzen dugu horrik, bueno, gure alde egongo direla, beti horrik ari dira bere alde. Eta edo zein beste gu baino boteretsua dala nor gehienak diren moduen, ez da? Eskaintzen badio bentajan bat, ez dira gehiago. Zaizu ezin ez du, ekartzen dituzuelako zuen etxera ez dakit nongo umeak eta hau eta beste haiek zuen lagunek izango dira ja, politikoki beti dago. Izango dire komeni zaien tartean eta bater, egun bat bergeriago. Bestela zuen gandik komeni bazaie ba, urrutitu ingo dira eta ez dute zuekin zerikusirik edukiko. Hori ingresez bakotxak bere indarrarekin edo boterearekin, bere rekursoakin bakarrik kontatu daitekela esateko esaten da self-help, ez da? Eta honekin ba, bigarren ese hori nahi nuen aipatu, ez da? Lehenengoa bada ba, iraunen behar dugula, ez da? Supervivenzia hori, survival hori, ez da? Ba, orain self-help, da, bigarren ese bat, ez da? Kontutan eduki behar duguna nahi badugu aurrera egin. Gure indar propiokin bakarrik kontatu genezake. Inoiz bez beste batzuk dituen indarrarekin, naiz eta batzutan lortu genezake bihar bada, koiunturalki bada ere, ba, bestearen laguntza bat, berari komeni zaielako. Horra da, ba, bakutxaren habilidadea, eta bai, besteari komeniko zaio, zure errekursoak berentzako interesgarria diren neurrian, edo zure laguntza berentzako interesgarria da neurrian, eta zuri ba, bestearena interesgarria da neurrian, eta epean, ez da, epe horretan bakar. Eta, bueno, hiru izaten dira beti kokapenak egiten diren, hiru zatitan kokatzen dira gauzek ez. Orduen beste ese bat aipatuko da.
horrekin bukatzen dut, ez ez beteta burua ez usteko. Mundu modernoan batez ere, sujeto politiko guztia konturatu dira, lehen dipe bai, ez guazoin filosofian, sartzen eta bar, estatu bat behar dutela. Estatu modernoa sortu zenetik ona, hori gerota nabarmenago geratzen ari da, eta herri guztiek iraun nahi dutenean, estatu bat eraikitzen, edo berreskuratzen, sendotzen, saiatzen dira. Estatu gabe gaur munduan ez da soluziori. Herri bati, eta persona bati bebai, gertatu lekioken geuzerik okerrena da estatu bat ez izatea. Apatrida izatea. Ez da zer eginik estaturik gabe, ez da soluziori. Horregaiti, gerota gehiago, herri guztiek saiatu dira, estatu bat eraikitzen, sortzen ez da, zerbait izateko munduan, ez da, estatu sistema horretan. Sujeto politikoen arteko lehia edo norgeiagoka hori, ez da, horri, zeinek ematen duen azken finean lehia horren ondorioz ematen duen bakotxa non dauen kokatuta, ez da? Fugol lehia baten bezala, bai hemen fair play eta olakorik gabe, ez da? Gordine horretan, ez da, horrek ematen duen bakotxa non dauen kokatuta. Ba, neurri handi batean, botere osoa, ez da? Bakotxaren botere osoa dago jokoan. Kolektibo horren politika mundu horretan jokatzen ari den edozein taldearen botere osoa ipiniten da beti jokoan. Baina botere horietatik garrantzitsuena izaten da politika. Garrantzitsuena, enoa, zergaiti esplikatzen, eraginkorna delako. Ze botere ideologikoak izugarrizko garrantzia duka, izugarrizkoa. Eta batzuntzako ganera hor jokatzen da igual beren interes nabarmenenak. Edo beste batzuntzako igual, ekonomia mailan, botere ekonomikoa da, izugarria, ez da, importantia, eta abar, ez da, denetarako. Bai, eraginkorrena beti da politika, ez da. Zergatik, politika oinarritzen dalako biolentzian, ez da. Eta mundunetan ez da biolentzia bezalakorik bestearen borondatea makurtzeko edo egin nahi ez duena egin arazteko, ez da. Biolentzia da, ez da asko pentsatu behar horretarako, ez da. Danok dekogu biolentzia fizikoari ikeragarrizko bildurra, ez da. Da, biolentziaren eurrean konportatzen gara gehienok basu bat baten eskuetan bezala, ez da. Indarriten badiot mugiduiten da. Biolentziak hasi da, biolentziaren eurrean konportatzen gara objeto fiziko batzuk bagina bezala sarritan, ez da. Berak deko ikeragarrizko eraginkortasuna, gure portaera, ez da, era batetakoa edo beste batetakoa izateko. Oso badaude, gizakia da, ez da, ez da objetu bat, eta egon dira biolentziaren eurrean gai izan direnak eurre egiteko, bai estatuak eta politikariak eta ondo dakite politika berako, ondo daki biolentzia dela elementurik garrantzitsunetariko bat, ez da, beste arerioari, behartzeko egin nahi ez duena egitera, politika. Beraz, gu herri bat garala izaten jarraitu nahi dugula, ez dakigula oso ondo oraindik bai, ikasi beharko genukela, ezin dugula inorekin kontatu gure errekurso propioakin ez baldin bada. Politika egin beharra daukagu, ez da. Politika egin beharra daukagu, nahi badugu, helburu horrik lortu edo mantendu, izatean mantendu, ez da, herria eta gu. Ez herri gabe, gu ere desagertzen gara, ez da, herria desagerturik, desagertzen gara gizabanako bezala bebait, ez da. Eta horretaz etorri gara, pixka bat hitz egitera, baldago euskal politikari, ez da? Baldago euskal politikari. Euskaldunak
egiten aldugu politika, ez da? Gure onerako, gure superbibentziarako, ez da? Gure boterea handiagotzeko, eta munduaren sistema horretan ba, toki digno bat okupatzeko, ez da? Ze politikarik ez badugu egiten, ba, ez gara existiduko eta historiatik kanpo geratuko gara. Zenbet denpora beharko gan horretarako ez dakit. Hau esan da, ematen deu ja eurreti esaten dudala hemen ez dagoela euskal politika bat. Ez da? Eta ez dala egon, ba, bostun urtetik gutxienez ona. Ez dala egon euskal politika bat. Ze hori esaten du estrategiarik gabe, bai berdin alizango zuen esan politikari gabe. Ze ez dago politikarik, estrategiarik ez baldin badago. Eta hemen ez da egon estrategia bat, ez da. Arerioaren kontrako benetako estrategia bat, eta horregaiti, ba, eske ez dugu jokatu ere egin politika. Alorre. Jokatu ere egiz. Ez galdu dugula, dero basi dugula, eske ez dugu jokatu. Zeren estrategiarik ez dagoenean, ezin da jokatu. Ez da. Zergaitik esaten dut ez dala egon politikarik? Bueno, ba, hemen, bi bide jorratu ditugu, ez da? Bata sarragoa beste baino, edo jorratu dira, ez da? Enoa esaten jorratu dugula, ze. Nik, ba, suerte agaiti edo, horri bideok ez dit jorratu, bai, bueno. Barkatu, eh? Bata da, ba, eta ez daizin politikoa, ez duelako inoz sinistu ez herriaren indarrean, eta ez ere politika ezin dela egin violentziarik gabe, ez da, mota batetakoa, beste batetakoa, bienoa oine hori asaltzen, bai, violentzia behar. Eta aspaldi hemen, ba, politika instituzionalista hori egin dutenek, ez da, sinistu dute violentziarik gabe lor daitezkela herri honek behar dituen ba, geuse guztiek, ezta? Bere hizkuntza mantentzea, bere ekonomia garatzea, bere ohiturak eta bere kultura garatzea, eta abar, ezta? Posible dela, bestearen estadupean, ezta? Bere estatu propioa izan gabe, bestearen estaduan, beste estaduaren esparru batean lortu daitezkela, gu behar ditugun bizitzeko eta garatzeko eta irauteko behar ditugun baldintza guztiek. Hori posible dela. Eta horretarako bai batzutan konbentziduen beharko dire, arerioa konbentziduen beharko da. Arerioa be zaio kasi deitzen, ez da? Da bestea, ez da? Konbentziduen behar zaio, eh? Arrazoian bitartez. Arrazonatuz, ba, lehendakari batek esaten zuen moduen, ba, goizalder arte, ez da? Behar bada maitik jeiki gabe, beragaz, hitz egiten eta hitz egiten, konbentzitu arte, arrazoia gut daukagula. Da. Pentsatzen dute, politika dela, arrazoizko gauza bat, justizia holango trascendental edo eterno bat baliz bezala, eta besteak ez dutela betetzen oker dabiltzalako, edo bueno, interes batzuk aiti, edo ez, bai, konbentzitu ezkero hori lortu daiteke. Da. Horretarako zeren bia da, ba, banan-banan, banan-banan konbentzitu, herri guztieri, gero hauteskundetara joan, gehiengo bat lortu, gehiengoa lortu ondoren arerioak antolatu duen parlamentora joan, han konbentzidu besteak ere. Batzuk esan dute ez politika indar erlazioa dela, esaten dute horietariko batzuk, ez da? Bai, zer ulertzen dute indar erlazio horren, ba, hauteskundetatik sortzen diren botoaren kopurua. Orduen parlamento ama bai besteari falta zaizkionean bost boto bazu prestatzen badiozu orduen lortu dezakezu, bai azken finean hor diskusio eztabaida horretan edo arrazoi maila horretan erabakitzen dire gure arazo guztiak, ezta? Eta claro, hortik normala denez ezin da inora joan eta ez gara inora joan, ezta? Bai, ze aurreratzen ez duzunean atzeratu egiten duzu, ganera derioak erota bera kantoratzen ditu, bere erakunde guztiek zuzapalduta izateko, eta ganera, hau, esan behar nuen bai, ez da, eh? Erakundeak, arerioak ipinten dituen erakundeak, dire esparru batzuk,
non zu beti galtzaile ateratzen zaren. Berak diseinatzen du futbol zelaia, arbitroa, reglak, dana zu galtzaile ateratzen. Zu pentsatzea elkarrizketaren bidez, arrazoiaren bidez, ezta? Lortuko duzula erakunde horietan, ezta? Berak zu zapaltzeko, zu desagertzeko, ezta? Herri bezala desagertu zaitezen, ipini dituen erakundetan, zerbait lortu dezakezula, hori absurdoa da. Ezta? Absurdoa da ja, logikaz, ezta? Absurdoa da, arrazoiez, ezta? Politika zientzia den neurrian, eta neurrian di batean da zientzia bat, ezta? Ba, hori eurreti izan daiteke, horti esaitez joan, ze horrek ez du esertarako bali. Ezta? Hori alperrikako alegin bata. Eta holan ibiligaragu, ba, urteatan, ezta? Urteatan. Estrategiarik gabe. Gero, falta izan zaigu ganera estrategia helburuak zeintzuk diren, ezta? Eta ez dugu bez ondo neurtu, ba, gure baliabideak. Bai, bueno, bide bat, bide instituzional hori, ezta? Elkarrizketan eta oinarritua, ezta? Biolentziari uko egiten diona, ezta? Pentsatzen duena arerioaren erakundeak aldatu daitezkela bere joko eta bere normak, bere joko ereduak, ezta, edo reglak, ezta, onartuz, hori arpelikakoa da, eta eurreti izan zitezken arpelikakoa dela, bai gero praktikak anera, non misterio guztiek desagertzen diren, Marxek esaten zuen bezala, ezta, praktikan desagertzen dira misterio guztiek, ba, praktikak erakusten digu zenbat aurreratu dugu. Hainbeste urtetan nora joan gara. Orduan, hori ikusirik, ba, beste batzuk pentsatu dute, esa ez politika violentzia da, politika violentziaren bitartez lortu behar dugu. Eta bertatik atarata, ze azken finean, hemen ba, danok atera gara sustrai batzuetatik ez da, pentsatu zuten honik, gure, ja, honik sartu indire, honik ez dute esetarako balio, honik ez dute erabiltzen violentzia eta barguk armaren bitartez, borroka armatu antolatu behar dugu, arerioari, berak nahi ez duena, ba, egin arasteko, ez da. Hor, ez da, estrategiarik egon, inolares, ez da. Planteatu dugula borroka, beraiek nagusi diren esparruan, edo alorrean, ez da. Non hori ba, ezinezkoa zan, eta ezinezkoa bihurtu da, eta hortik atera dana da sufrimendu pilo bat, herri honentzako eta besterik ez ez. Oin hain garbi geratu da horren porrotaz, enoa asko luzatzen gero norbaitek nahi badu berbagai hau itea horretaz. Ezta. Eta orduen, aspaldi, ez orain, bai orduen barriro bueltatu dira, bestearen bidera, eta nik izango nuke kasi bide horretan atzerau, ez da, ze bide hau erabili du PNV-ek eta Ibarretxek eta horrik oraingo politikari berri hauek, ez da, berri konbila zen arte binden dut, erabili nahi dutena, ez da, instituziotan sartu, hauteskundetara joan, hauteskundiak irabazi, parlamentura joan, han, ba, eskatu, fin, diskutidu, eztabaidatu eta azkenean ba, lortu podugula efektibamente gure helburua. Bai, ganera bide honek esteko estrategiarik eta estrategia ganera da guztiz okerra, ez da. Bide honek estrategikoki jarri duena helburutzat, ez da gure estatua, ez da gure independentzia. Ez dira ari gure estatua sendotzen, zeguk estatu bat ez dugu sortu beharrik, ez da? Atxine eratu gendun estatu bat, gure arbasoak eratu zuten, ez diogu inoiz uko egin, eta hor dago, ez da? Horregatik guk ezin dugu, ezin dugu esan estatu barruan, zerbait gertatzen danean, eske estatuan takizidaren kopurua, ez. Estatua esaten duenak esan behar du, ze estatutaz ari zara, Espainian estatuan edo gure estatuan. Ez da.
guk gure estatua badugu, eta hori indartu, sendotu inbia dugu, nahi badugu, esan dut ze beharrezkoa den, ez da, hirugarren esia zen, eh? Gure helburuak lortu baldin, nahi baldin baditugu, ez da, beharrezkoa. Eta honek horreri uko egiten diote, eta estatuaren barruan, eta estatuaren erakundetan nahi dute jokatu, ba, besteak, instituzionalista horiek jokatu izan duten bezala, ez da, hainbat urtetan. Geuse berbera, ez dago inolako ezberdintasunik. Ezberdintzeko, ba, ipinten diote adjetibo bat edo beste, eskerra, ez dakize, eskuma, hori, hori ez da gure herrien dagoen. Kontraesan printzipa. Da. Hori ba, beristeko gugua bai, eiten ari direna begiratu behar da, eh? Eiten ari direna eta da, besteak egin duten hanbeste urtetan inolako arrakastarik gabe, beraien porrota, ba, politikari berri honen sorkuntza, ez da? Sorkuntzaren motibua edo zioa izan zen, hortik urrundu ziren horrek zuelako inora eramaten, eta oin beraiek berenak ez duenean inora eraman ikusi dutenean, ba, bestearen gana barriro gueltatzen dira, edo bestearen eiten duten geuse berbera egin nahi. Ezke, bi posizio hauek dialektika, ez dakit nola esan, ez da, dialektika faltzu bat bezala mantentzen dute bat abestean alde, ezta. Bide instituzionala frakasatzen duenean, orduen borroka armatura joan behar gara, ezta. Orduen esaten da, ba, mendira jo behar dugu, ezta, mendira, ezta, ir al monte, ezta, arzalu sekretariak asko dan ebide. Eta bi posizio bakarrik ikusten dituzte, edo bata, edo bestea. Batek batzuk desengainatzen direnean bide bateti ba, beste bidera joatzen dire eta geuse bera gertatzen da bide batetakoa desengainatzen direnean bestera, ezta instituzionalismora barriro edo borroka armatura eta orari dira bateti bestera pasatzen ez direnak ja espainolismo ez bakarrik edukia ez baizik eta formaletara joaten hainbat izan direla, ezta. Ez dugu aipatuko, eh? Hainbat eta hainbat jente azkenean bukatu dutenak. Euskotar bezala sartu politikara eta bukatu espainiatar ja formal eta lan, azta, ja, en fin, bandera espainola ba, lepoti ipinita. Azta. Eta hori da geuse normal bat. Ganera beraiek ez dute ikusten beste aukerarik ere ez. Ez dute ikusten beste alternatibarik ere ez. Beste alternatibak eten zaizke guztiz absurduak existiduko ez balira bezala, ez da? Edo borroka armatua, non nahi dugu arerioa irabazi, arerioa indartzu dan alor horretan, planteatuta ba, borroka hori edo norgeiak hori berari, konmeni, arerioari konmeni zaion alorrean, eta bera, arerioa bera saiatuko da sarritan, guk bide hori har dezagun, ezin duenean, edo ikusten duenean beste bidea, ja, beste bidearen porrota igual sortu leikela herri honetan movimentu indartzu bat, beste era batetakoa, eta orduen albadu saiatuko da, bera arerioa, guri bide armatu horretatik bideratzen, ze daki ziur hor beti irebazle bera izango da. Ez tekola, inolako. Ba, hori da, ezta? Hor, eta hau nahi nuke garbi esan, ezta? Garbi esan, behar bada parekonaz pizka bat digno esateko. Bide horietatik, batetik zein bestetik, ez dau etorkizuni. Arpelik saiatuko zarete, ez dau, eh? Horia praktikak erakutsi du eta teoriak erakusten du bai betidanik. Teoria politikoan sartzen dan batek, daki gaur egun hori bideak ez doazela inora. Eta beraz, zerbait berria asmatuk beharko dugu. Ez da? Tituluak itzaldiaren asan aro berria. Bueno, ba, aro berria gertatzen ari denari buruz begiratzen badiugu, ez da aro berri. Bai, berria egiten badugu guk, konturatzen bagara bide horiek direla bide antzuak. Ziurtasun osos. Claro, ba, orduen, bihar bada hasiko gara pentsatzen beste bidearen bat, ez da?
eta hain behaduna sinistu beste bide hori dagoela, ezta? Eta nik hori azpimarratu nahiko nuke gaur egun, gaur, ezta? Bide hori existitzen dela, ez dela norbaitek oso politikari nietzako ba Euskal Herria dekon sakonena eta importantiena, bintzat, nik ez dut ezagutu behiten bai, ikusi dut, idazti betzuk hor non nola egiten da kritika, unik egin dudan kritika baino askoz bebetu eginda, ez da, geure egoerari, eta horrek esaten duen baiten bai, bai batzuk eta beste batzuk, ez dutela ulertzen posibilitate hori, beste alternatiba bat, beste estrategia bat, bueno, beste estrategia bat ez, benetako estrategia, ez da, estrategia behintzat, ez, o estrategia behingoz, ez da, ja, eta ez da den du, horrentzako dala, ba, trianguloaren laugarren angelua bezala, imposible, espazos borrok armatuan egon zara, edo zauz etan, edo zauz PNV-en. Bai, besterik eskestau, eta izaten dizue, holango lasaitasun ikeragarri batekin, ez da? Beraien txako ez dauen ez, ba, pentsatu dute bestea pezin dutela hori ikusi, ez da? Ez dauela beste. Edo bata, edo bestea, bueno, hori gezurra. Eta hor nahi digute, ba, sartu, ba, bide horretatik. Norbaitek esango du, behar bada, norbaitek esango du, bai, oin ikusita gero deno gara listoak, ez da? Zuk egiten duzu berba, geuse pasatu direnean, geur badakigu porrota instituzionala, borroka armatuaren porrota, baina eurreti ez duzu ezer esan, ez da? Ba, ez da egia, ez da egia. Eta bi testu ekarri ditut hemen, hori adierazteko. Nik ideia horren kontra egin ditut, baina nien az testu honen egilea, nik ikasi nuen, ez da, testu honek hauek irakurtzeko aukera izan nuen, eta irakurri nituen, eta saiatu nintzen, konbentzitzen jente batzuri bentsat, eta geur oso importantea direnak, ez da, ba, borroka armatu hori ez duala inora, ez da, orain, orain hogeta marrute, baina, edo lehenago, bai, bueno, bai, zait etorri inor geur esaten zu arrazoi haukin zen duen, eh? Dire personai batzuk oso famatuak, eh? Bate, kulturan, politikan, batzuk oso famatuak. Orduen, ez idaten kasurik egiten, eta segurazki geur ere ez diate egingo. Bai, holango dogmatikoen gandik askatu inbehar gara zerbait lortu nahi baldin badu. Nahi dute porrot ondoren jarraitu beste beraien beti agintari eta buruzagi izaten, ez da? Horrek ez dugu inorera maten. Bueno, ura oso oso da. Irakurriko dizuet, PNV-ek egin duen politikaren kontra, bueno, badakite hor ditut lagun batzuk egiten ari direnak, hori behin importantea da, bai, eske, jode, berandu egiten ari. Eta pentsatzen nuen, oso labur bukatuko nuela, bai, ez da. Enoa hori irazten, zebaz. Irakurriko dizuet, Landeia, agertutako testo bat, pentsi zuen oz, mila, bederatzerun eta irurogeta bosteko azaruan. Norbaitek, forrogatu behar da, guztatzen ezer esaten ezin bada neurri batean edo bestean forrogatu, ez da? Ideiak ezin dira batzutan, bai, bueno, horrepe diskutitzeko eta aztertzeko presnago beti, ez da? Landeia, hogeta sortzigaren zenbakian esaten dana. Erderaz irakurri behar ez, erderaz daude eta nik hau euskeraz jartzeko ikusten duz, na, ez gai edo bentsat asko kostatu litzaidak, ez da? Dize, mila bederatzerun eta irurak eta bostean, Más insostenible es hoy, si cabe, la postura de quienes pretenden volver a la vieja política de demagogia, trucos, pitorreo electoral y trucos parlamentarios. Más insostenible. Ari da, esaten geur, hori ondino dala, lehen baino txarra, ose, lehenengotan, baten bat asten danian, esan dezu, bueno, esteu frogatu, ez da? Eta orduen hemen, ari da hitz egiten, ba, gerra eurreko politikari buruz. Bai, esan du, bai, geur, ja, irurogeta bostean, mila bederatzeuta irurogeta bostean ondino da,
mucho más insostenible está, hori ezin da mantendu. De quienes pretenden volver a la vieja política de demagogia, trucos parlamentarios y pitorreo electoral, consultas formales y general tomadura de pelo. Hori indigute, adarra jo, está. Ez hile hartu, gaurko gazte batzuk esaten duten bezala, ezta? Horrek euskera nola aurreratzen doan. Espainian eragina ja da, danean somatzen da. Y general tomadura de pelo, que llevó a la ruina a sus astutos, como atxo artean, ezta? Astutos, astuto bitxion. Instigadores, hundiendo de paso toda la democracia peninsular. Llevar a vascos y catalanes al abandono por el momento, como atxo artean barriro. Por el momento, de sus exigencias autonómicas, llevarlos a aceptar a buscar un régimen provisional unitario, hori en zuen, dute PNV, buscar un gobierno provisional unitario, España un gobierno provisional unitario, non Cataluña eta Euskal Herria barruen sartzen diren, ¿está? Que conserve intacta la herencia nacionalista del Estado fascista, es, sin embargo, el renovado empeño de las camarillas semifascistas y oportunistas que pretenden manejar la lucha antifascista. No es extraño que ni ellos mismos se atrevan a exponer abiertamente ante el pueblo el auténtico contenido de sus cambalaches de liquidación. La libertad vasca fue defendida frente al fuego fascista, mantenida por los gudaris hasta el límite de sus posibilidades, clavando así en la conciencia vasca y universal la realidad política y la irreductible voluntad nacional de Euskadi. ¿Quién puede creer hoy que el pueblo vasco, con las masas de Guernica y Vergara, zuek astea zarete batzu, bai, badaki zuek manifestaldi zugarriak izan zirela, ez da, bai, Vergara. Con las masas de Guernica y Vergara, Deba y Urbía en vanguardia, con las nuevas generaciones llenando las brechas abiertas por la guerra, va a abdicar, va a perder gratuitamente las posiciones adquiridas ante la palabrería vacía de una impotente camarilla de políticos que nada han aprendido y nada quieren aprender? No tiene sentido decir hoy, no tiene sentido decir hoy que un futuro régimen democrático abrirá cauces a la autonomía vasca. Hori esaten dute geur ezker abertzalea. Zein da beraien helburua? Marko demokratiko. Marko demokratiko. Non aukera izango dugu guk independentzian alde edo kontra egoteko. Eta la gogorra hori esatea. Ze imposatzea independentzia da fascismoa beraien iritsi. Guri imposatzea imposatu diguna hori ez da fascismoa. Hori da... Nik euskara gaizkiten bagot izin da nire kulpa gaiti zuabente, galdetu ziaten, zuk euskara nahi duzu ez zidan nio galdetu, imposatu ziaten, ez da, imposatu. Eta guri imposatu digute, deku guzen erakunde guztiak, ez da, gu likidatzeko, ez da. Gurekin, ba, Euskal Herria desagertu araz, eta oin, jente hauek daukate hori fascismotzat. Eta orduan inbiadona da, marko demokratiko, danon artean, partidu politikoan artean, espainolak edo garan artean, danon artean inbiadugu, holango marko demokratikoa lortu, estadu demokratiko bat, Espainia estadu demokratiko bat izan dadila, eta gero hor, demokrazia horren barnean, ukiko dugu erabakitzeko eskubidea ditzen diotena, ez da? Dala, ba, autodeterminazioaren eskubidearen, ba, ukapena, ez da? Desagerpena, ez da, erabakitzeko eskubideak, ez deko zerikusirik autodeterminazio eskubidearekin. Guztiz desberdina da. Ezin dut esplikatu da, parkatu. Berandu iten ari zen. Bueno, ba, hemen artikulo honek niretzako, da zora garria, ez da. Holango hausek idatzi dituen ari norbaitek gero, ba, hartaburu ditzea, iruditzen zait, hartaburua, tontuak ezin du inoz ulertu beren ganetik dagoena, da imposible, ezinezkoa da, ezin du inoiz ulertu, eta orduen konprendu duen behar zaio, ezin du, berari superatu iten diolako, superatu iten diol. Bueno, edo zimutan nik gauze bat ikusten diot, baikorra izan zela, ze pentsatzen du,
posible izango zela, bueno, imposible izango zitzaioa PNV-ri egin zuen aitia, ez da? Gobierno provisional unitario baten alde, Madrilen gobernu bat, eta ez hemen berehalako gobernu bat ipini Franco hil ondoren, ez da? Berehalako gobernua. Non violentzia zati bat bentsat kontrolatuko genuen, eh? Eta guk ukingo genuen gero violentzia hori erabiltzeko kapazitatea. Hori, ganera, Euskal Herriak lortuaz zeukan gerra denporan. Nahi duzuena gaiti, bai lortua zeukan. Lortua zeukan. Ukin gendun ejertzito bat, ukin gendun moneda bat, ukin pasaporteak. Eta hori guzti hori bota zuen, ba, popatik, ez dakit nola esan den porba borda barku batetan, bai, popatik bota, eta onartu zuen gobernu bat Madrilen, zeinek gero emango digun, eman dizkigun, hori autonomia eta holango parlamentu eta gobernu eta hori sasi guztiak, ezta? Beraiek, beraientzako komenigarria izin diren erakundeak. Ezta? Bueno, ba, ez zuen pentsatu eta behar bada hor ba, baikortasun hori, ba, ez. Eta, esango zu, bai, hori PNV-ek eta eraman duen politikaren kontra, politika instituzionalistan kontra, bai, esan zen, 1975, Landeia, zenbakia, 28, hor Lazkaon edo gongo dira. Aurkitu, irakurri. Beste terrorismo y acción política, terrorismo komatxo artean, ez da? Ze, guk ez digu terrorista ditu hemen ibilidirenak arma batekin, Ez digu gulara ditu, hemen terrorismo benetakoa badakigu non dagoen, ez da, Eta, igual, ba, txiko dira zue ez esplikatzea gehiago, ze nipe bildurra, nipe ukiten dut, Ez igual beste bat zepaino gehiago. Ni baino askoz valiente bakasko izango dira. Esaten du Landeiak 22. Zenbakian, terrorismo komatxo artean, y acción política. Dino, ela se sirve de todos aquellos medios que la experiencia y la teoría de las clases populares señalan como adecuados y eficaces, sean o no considerados legales por el régimen establecido, sean o no considerados legales por el régimen establecido, horrek ez du importa. Danetas baliatzen gara. La base de su acción es la lucha organizada y solidaria de las masas populares. Es, de las masas populares. STV se propone dotar a las masas populares de la preparación ideológica y técnica de las bases económicas y organizativas que son condición previa e ineludible de eficacia. Eta jarraitzen du. STV rechaza, mayúscula casi, idatzita dago, bertan, toda acción improvisada o falta de realismo que supone indefectiblemente malgaste de energías, distracción de nuestros verdaderos objetivos y facilidades, en definitiva, para la acción represiva del poder. Un niño, garbi hau esango du, ya hor, garbi, eratzen da, Mila bederatzerun, eta hiru eta bostean. Pasatu dira urteak, Nuestra organización, que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza, en esta windarrar en contra, valora las posiciones de fuerza de las masas populares, de las masas, ¿está? Es gizabanakoa, gizabanakoa política. Es un deseregin, Beharrezkoa da, herria, ¿está? Eta, que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza de las masas populares, repudia, eta hoy mayúsculas, por esto mismo, valoratzen dituelako, indarra valoratzen dituelako, indarra kontutan hartzen duelako, indarraren kontra ez dalako inoiz egon, beti defendatu izan duelako indarra guztiz beharrezkoa dela arerioaren kontra, por esto mismo, repudia todo intento de implantar entre ellas, entre las masas populares, los pequeños grupos y acciones llamados, como ha hecho Arden Gero, terroristas. Repudia por eso. Estas actividades ineficaces, contraproducentes e inadecuadas a las condiciones de lucha de las masas son inconciliables con la madurez de la conciencia popular vasca. Baina, hau, ez da, hemen esaten da, hobeto nik, pentsatzen dut, ezin, ez da. Baina, ez da,
berak be, suposatzen dut, nonbaiten ikasiko zuela. Nik Leninen eta irakurri ditutu lango gauze. Eta Lenin izan da, eskera bertzalea eta borroka armatuen gidari bat, ez da, eh? Baina honik, egiten dute kasu, segun komenidan edo ez, auskalo, zeren bila egili diren. Ez da, hemen badekot bebai, beste gauze bat ikusteko. Ez da, zelan, hemen ipinidan interesazia, instituzionalismoa ez da bakarrik orain, eh? Orain adierazi duen metodoa, ez da, gure lorpenak konsegitzeko. Ez, aspaldi erori zan horretan, ez da, ze, hauteskundetan nok jarri du hemenan beste empeño, urtetan eta urtetan, ez da, hauteskundiak belai epaino gehiago, ibili badira beti hor, bueno, hauteskundan atzeti orain ja, hogeita mar urte, ez da, baina badauzkate batzutan lider batzuk, eta ez diete beraien liderari bekasu egiten batzuetan, eta hau nienaz, Zizek eta oin erabiltzen den pentsalari bosniar bat, ez da, marxista, da, importantia, eta asko erabiltzen dela, nien azberen jarraitzailea ez irakurlea bezkotan. Baina, ikarri dut zerbait ikusteko nola beraiek aipatzen dutena, beste Zizek aipatzen duten, hartzen dute Zizek engandik edo beste batzuen engandik, omen izaien, ez da. Ze Zizek esaten dugu, Zizek, ez da nire ideologo bat edo nire guru bat, eh? Bai, Ezkerra Abertzalekoaren askorena bai, bentsat nik hor ikusten dutena baiti. Esaten dugu, lo que ocurre es que al abstenerse de votar, la gente disuelve el gobierno, no solo en el limitado sentido de derrocar el gobierno existente, sino en un sentido mucho más radical. Abstenzioa, posizio oso importante, bat, nola diskutitzen. Esaten dut, nola, beraiek erabiltzen dituzten, bai, claro, behin irakurri nuen nolango blog batetan, eta ginen zen, ez? Ez dut asko erakutzen, bai, Zizek, ze pentsalari ona, bai, oker da bil hori abstentzioan alde egiten duenean, eh? Hori ez, eh? Beste guztia da zoragarria, bai, hori da txarra, hori irakurri nuen, egin ez da txarra. Eta oin, beste Zizeken zati bet, irakurriko dizuet, euskera ze Paco Aristik indit mesede hau zeberak periodikoen agertu zuen testu hau. Eh? Euskera duta, eta orduen ba, aldoten neurrean euskera erabili nahi dut. Zaten du, zergaitik Paco Aristi bai Zizen hitzak dira, eh? Berak komatxo hartian jarrita, ez da. Artikulo erakorreko duzu berrian, berria, buenos días, etxai jauna artikulo bata. Gaur egon ez begiratzen eta handi aurkitu dut eta atara dut kopia. Zergaitik gobernuak izuaren mende jartzen dira abstentzio masiboaren aurrean. Izuaren mende, eh? Zizek hau erabiltzen du Saramagonen novela bat hartuta oinarri bezala, eta gero berak egiten ditu olango interpretazio. Baina, bueno, hori izaten du, ez da? Zergatik gobernuak izuaren mende jartzen dira abstentzio masiboaren aurrean. Onartu beharra daukatelako bere boterea erabiltzea posible dela, soilik biztanlek onartzen badiete. Hiritarrak izan. Bueno, eta da biztanleak. Botere hori onartzen da baita hautez ontzietan, bere erretxasoa jarrita ere, baina abstentzioa ukamen intrapolitikoa baino haratagoa doa. Erabakitze markoa bera ukatzen duelako. Ba, esan nahi nuena da, bide berriek jorratu behar ditugula. Badeko, gehuze pilo bat hemen esateko, bai, ezin ditut esan, ozera, bukatu nahi dut zuek hitz egin dezazuen. Eh? Eta bide berri hori nik uste dut posible dela, bide estrategia bat, eraiki eta praktikan edo martxan jarri ondoren baize estrategia bat ez da diseño bat, ez da? Hori buruan bakarrik dago, eh? Estrategia bat da prozeso bat martxan da eta ez dago hori jarrita herri honetan, ez da. Baina pentsatu eurreti gizakia pentsatu horrelakoa gara, gu ez gara erlea bezala, ez da erleak egiten dituzte ikeragarrizko etxeak, ez dakit nola ditzen diren, kolmenak. Pentsatu gabe, bai gu pentsatu beharra daukagu horreti, eh? Arkitekto honena izan arren lehenengo proiektuak inbiadu, ez da? Diseinatu inbiadu, ez da? Beharrezkoa da, da gure
izaeraren ba, hori propietate bat, ezta? Eta orduen hori diseinatuta eta diseinatzaileak daudela eta diseinatuta dagoela eta hori praktikan jarri behar dela. Bai, praktikan jartzeko ba, hori ezin dute bostok o sei pertsonak martxan jarri, ezta? Horrek beharrezko izango dira diseinu hori ondo asmatutakoak eta gero praktikan dagoenean diseinotik zenbat edo zer aldatu behar dan, edo urruntzen ari garan, edo ez garen urruntzen. Behar duguna da, konfiantza eduki. Badauela bidea, ez dana ez borrok armatua, zein porrotekin du, bai porrotekin du beti, ez da? Eta horti joaten garen neurrian ez diogu inolako kalterik egiten inori, eta gutxiago gaur ja, ba, geratu izan dan bide bakarra dela bide instituzionalista hori, ez da? Arerioaren erakundeak hartu, berak diseinatu duen futbol zelaia horretan jokatu, eta pentseu hauteskunde bitartez eta gehiengoaren bitartez eta abar, ba, lortuko dugula demokrazia espainiar bat, ba, izingo da hain purua, hain garbia, hain lerdena, ba, horrek emango digula guri orduen erabakitzeko eskubidea. Beraz, erabakitze eskubidea ez da guk dekogun geur, ez da, nahi duguna izateko kapazitatea, baizik eta Espainian gobernungandik lortuko dugun baimena bezala, ez da, marko demokratiko horren barnean, hor lortuko dugu, ba, konbentzitzea besteari bebai, ja, Espainiatarra direnari bebai, konbentzitzea, eta orduen, ba, aukeratzea independentzia, bai, aukera bat izango da, inori inposatu gabe, inori behartu gabe, segu, hombre, gu ez gara fascistak esaten dut ez da. Eta hori probisto fascismoa da. Eta hori ez bakarrik ez da fascismoa, hori da demokrazia baten hasiera. Ez bakarrik Espainiako demokraziak ez du inola ere bermatzen da garantizatzen gure etorkizuneko estadua, baizik eta ez da egongo inola, inolako posibilitaterik, ez hemen, ez Espainian demokraziarik egoteko, guk gure independentzia lortzen espadugu aurretik. Osa, independentzia da lehen geuzea demokraziari buruz hitz egiten hasteko. Eskubidea, giza eskubideari buruz hitz egiten hasteko, lehen pausua da independentzia. Guk gure estatua izatea. Eta horrekin laguntzen diogu espainiatarrari behar bada zerbait beraie behar, nahi badute demokrateak izaten. Bai, ezin duguna da gure independentzia eta gure giza eskubideak espero demokrazia imaginario batetatik, ze ez da demokrazia guk independientek ez baldin bagara, orduan marko demokratiko hori ez da existitzen, ez da inoz existidu, ez da inoz existiduko, eta hortik ez dugu inolako itxaropenik. Gure helburu berehalakoa da independentzia, da autodeterminazio eskubidea, ezin dute asko esplikatu horretan. Hori da gure helburu inmediatoa, berehalako. Eta guk ezin gara egon Espainiako demokrazia hori sendotzen, ez da, berak dekozan defizitak eta hori da beraien jokoa egitea. Eta itxitea gure independentzia estat arerioaren eskuetan. Bere esku egongo balitz bezala. Eta hori da gure era. Gurea. Ara horretarako martxan jarri behar gara. Posible da, nik ez, uste dut gaur dela askoz bezailago, benetan, ba, irurogeta mazortzian zen, ez? Ba, zela baino, orduen askoz ere aukera gehiago geneukan. Bai, oraindik posible dela. Ara horretarako sinestu inbia dugu horretan, behar dugu gure autoestima hori asko indartu, konfiantza uki gure posibilidadeatan, eta gero ez itxi manipulatzen, ba orain arte manipulatu gaituztena gaiti ez da. Ze herri bat, eta nik uste dut ondio Euskal Herria existitzen dela ez da, herri bat ez da usteltzen ainarrez, bai engainatzea oso erresa da, oso erresa. Ez dira hitzak, nireak horri dira, rusok erabiltzen ditu ez da. Pueblo, no se korrompen, herri bat den neurrian ezin da usteldu zen, bestela herria itxitea itxiko luke ez da, ez da ustelduta. Nik ikusten dut nio abertzaletasun
importante bat herri honetan handia, ez da zerbait daiteko moduko politikan. Bai horretarako sinestu behar dugu horretan, eta ez itxi beti ba, engainatu gaituztena, orain arte engainatu gaituzten bezala. Ez da, eh? Bueno, eta bukatu ingo dut, pasatu da, zenbe denpoa. Bai, bai, zuek jarraitzen da, eta bai, ez dut zuek zerbait esateko gogoa esango duzu eta. Eta mikrofonoa hor zai dao, matemate galdera o komentari galdin baitu. Bueno, yo hablo en castellano, porque en euskera no me expreso bien. Beste batzuk peleginak egiten ditugu, eh? Baina beste... Zupa dakizu ni beste, kasi, eta, oza, que egin zen esake. Baina, zaiatu con inserderas. Lo que me ha llamado la atención, habiendo la charla de hoy a mí, es el amateurismo de toda esta historia. Porque el que no podemos, si somos serios, lo que no podemos solventar, es decir, la lucha armada, que es una de las formas que se ha utilizado en este país contra el imperialismo español, sobre todo. O sea, eso ha sido una fracasada y tal y cual. Eso es de un amateurismo tremendo. ¿Por qué? Porque, entre otras cosas, si vamos a hablar de lucha armada, tenemos que hablar por lo menos del siglo XIX, tenemos que hablar de las guerras carlistas, tenemos que hablar de operaciones militares de envergadura. Tenemos que hablar de estrategas como Tomás de Malacarri, que no era un aficionado, que era un tío, un estratega de los mejores que ha funcionado por nuestro Estado, por el de al lado y por el de más allá. Se hicieron cosas a nivel militar, no vamos a entrar en otras cosas, pero eso hay que analizarlo. Se ha intentado en este país la guerra revolucionaria, que es la guerra del siglo XX. No ha funcionado. Bueno, esas cosas hay que analizarlas con mucho más despacio y tratar de sacar consecuencias, tratar de aprender algo, porque si no pagamos las facturas y resulta que no nos dan nada a cambio. O sea, los palos los recibimos y no aprendemos de las derrotas, pues nos va a tocar siempre igual. Luego está el otro tema, la versión institucional. Vale, eso ya es muy antiguo, porque eso ya empieza con los hermanos Arana. Empiezan con Partido Nacionalista Vasco, con Unión Nacionalista Vasca, cambian de estrategia, se participa en todo eso, el gobierno de José Antonio Aguirre, claro. Tú decías que estos, bueno, querían hacer, o has leído por ahí, que querían hacer un gobierno con los españoles y tal. Pero bueno, pues eso tenía su sentido en lo que intentaban hacer, porque los españoles después de la victoria, de la derrota de la guerra civil, se quedaron en nada. Me refiero a los españoles en el exilio. Lo que intentó hacer José Antonio Aguirre y todos estos era intentar darle un poco de armazón a todo aquello para que los aliados los echaran una mano, para que aquello tuviera una pinta de algo. Entonces, bueno, pues se puede entender un poco por ahí, para ver si venían, se animaban los americanos y le echaban a Franco de aquí. Bueno. Entonces, bueno, pero es otra cosa. Quiero decir que se ha intentado la vía institucional, de acuerdo. No ha fracasado, no nos lleva a ningún sitio, vemos las limitaciones que tiene. También había que analizarlo mucho más en serio. Pero espera, Joseba, que todavía hay otra. Porque también se ha intentado las terceras vías y tampoco han funcionado. Porque tú dices, mira, la vía institucional no ha funcionado, la vía, digamos, militar tampoco ha funcionado. Pero es que las vías alternativas a la institucional y a la otra tampoco han funcionado. Porque de dentro del PNV también existe una cosa que se llamaba Yagi, también existe una cosa que se llamaba Acción Nacionalista Vasca, ya eso en el 36, más luego todo lo que ha habido detrás, ETA incluido. Entonces, todas esas, digamos, alternativas, esos modos de intentar hacer otra cosa diferente, porque veían que las limitaciones, en este caso, de la política institucional, también han fracasado. Dentro de ETA se han dado un montón de movimientos de no estar de acuerdo con la estrategia que estaba llevando, intentar llevar otra, intentar crear otra. También han fracasado, no han funcionado. Estamos ante la enésima de estos intentos de corregir el rumbo. Pero yo me temo que, como sigamos con un poco con este amateurismo, pues es que vamos a la misma. Vamos a andar dando vueltas en círculo. Yo no sé cómo, pero tenemos que intentar buscar, hacer ver las cosas, analizarlas con más profundidad, sí. Tener más visión de país y... Hay una cosa que te doy la razón, lo de amateur en el sentido de que no cobro. Es decir, efectivamente no cobro sueldo. Por estas cosas, pero fuera de ahí, si le llamas amateurismo a lo que te da a ti la gana, y oye, yo no sé los años que tienes tú ni los que llevas dedicado a la política. Yo te advierto que tengo ya bastantes
y no he hecho otra cosa más que pensar sobre estas cosas desde que tengo 18 años. No, no, pero es que es igual. ¿No? Ese tipo de frases dichas así son vacías, no tienen contenido de ni una clase, entonces sí, no te puedo aceptar. Sí, porque no es un tema personal, es un tema... Me estoy refiriendo, es un claro tema que país. No es personal, si no te las tomo personalmente. Es un tema de país, es un tema que como pues país, claro, de país deberíamos tener un poco las cosas más trabajadas. De país es lo que me interesa a mí, el resto no me interesan... Las acciones individuales y cosas de ese tipo no me interesan. Me interesa el país y para el país he venido a traer algo, si puedo, tampoco estoy seguro que lo vaya a conseguir, ni me creo nada, de que hay otra posibilidad, de que hay vías que no se han utilizado. Si tú dices que se han utilizado todas las vías, entonces ¿para qué han puesto 500 años? No digo que no se han utilizado, quiero decir que bueno, pues... Hombre, ahora vamos a empezar a discutir de Zumalacárregui, claro que era un buen estratega, claro, pero resulta que el carlismo pues luchaba ya en la falta de estrategia, luchaba por cambiar de monarca en Madrid. Joder, fíjate tú qué estrategia. O sea, sí, que tenía esperanzas de que las soluciones del País Vasco podían estar en cambiar de rey, en poner a Carlos no sé cuántos en vez de a Isabel II. Pero que no me refiero a eso. Bueno, pues entonces, si haces breve, para que hay otros también que puedan hablar. Sí, pues sí. Oye, cedo el micrófono, efectivamente, no voy a monopolizar. Bueno, lehen mesiko txalotzeko zure itzaldia bitartez, alakoetan esateko gauzat interesgarria nirentzako. Baina zu esan duzu hasieratikan gauza nirentzako importanteak. Barkatu, importante batez ere iraupena edo superbientzia. Ni usten dut, galtzen ari dela Euskal Herrian superbientzia iraupena hori. Gero eta gehiago. Ez dakit zergatikan, ba, buruk armatuta, gure semiak edo gure familia, presoa, gatibua, tormentua, hainbeste urtetan burruka latza gaina, nera ita guerra denbora, tabar, eta ni ez diat ikusten erroak nola zateko, sustraiak, Euskal Herrian. Sustraiak badago beste gauza, iraupenak aurrera zateko, eta barkatu pixka bat urudina bai hainbeste urteta sufrimendu handiak, eta Euskal Herri ikusteko horrela penagarria ematen di, niretzako. Niri, bai. Arazoa da, eta beti zaite etorri zaite burura handelen den esaldi, ez da, to be or not to be. Bai, ni pentsatzen dut Euskal Herria bizirik dagoela oraindik. Egia zuk esan duzun guztia, degradazio hori, hori ikeragarria da, ez da. Konprobatzen duzu zer induten honik, nik gazte askori galdetu diet inoiz, bai, gazteak ez, 8 urtekoak, 16, 16 urtekoak, nor zan aranago irite ez dakite. Zer egin duguan beste urtetan horregun dinak administratzen hori bateri hori, ez da, ez dute, horretarako gai bestira izan, ez da. Eta geusek espadire aurreratzen, eta aurreratzen dire estrategia batekin bakarrik galtzen dihuaz. Eta esango dute enkuesta... Egingo dituzte, euskera ondo dihuala, ez dakit zen, bai, ez da egia. Ez da egia, egingo da gehitxua edo gitzitxua, bai, baina hori galduko dan geuse bata. Estrategiarik gabe eta estaturik gabe, gure nortasuna desagertu egingo da. Eta zure pena, berdina daukat. Berdina, eta horreri erremedio bat alzaio jarri, nik uste dut baietz, baiena useguru. Ez nuke inola ere, itxaropen faltzurik sortu nahi. Oso arazo larria da, dekoguna, herriaren lana beharrezkoa da, eta herri lan latza, gogorra, eta luzea. Bai, galdera bat ingo dizut, zeuk nola ikusten duzu Euskal Herria noain sortu zaigun egoera, nola baita esatearen egoera politiko berria, izango aldegu presoen arazoa konpontzeko aukera biktima esaten dudanean, biktima mota guztietaz ari naiz,
biktima mota guztien oinasea eta sufrimendua, zera, arintzeko bintzat, aukera izango al dugu. Egunen batean Euskal Herrian dauden proiektu politiko desberdinak inongo parlamentutan edo legebiltzarretan eztabaidatual izango al ditugu modu baketsuen bidez. Bueno, galderasko hor daude, galderasko interrogantasko zerazuk, ba nola ikusten duzu hori guztia? Nik Euskal Herria independientea danean ikusten ditut posible ideologia mota guztiak, independientea danean. Eurretik lortu behar duguna da gure independentzia. Horren hemen egon daitezke komunistak, ateoak, nahi dozuen beste, mota guztietakoa. Bai, espainolak eta euskaldunak, ez da posible. Frantzian, zuk ikusten duzu frantziak eta espainolak frantziako parlamentuan? Frantzian botatzen dute espainiatarrak, behin PNV-ko batek bai ez esan zidan. Botatzen dutela, seguramente begiratzen zuen abizenari. Osea, Gonzalezen ez eta botatzen zuenez, bai frantziarra izango zen, claro, bestela zuen alizingo botatu. Hori hemen bakarrik esaten dira holako gauzek. Hemen bakotxateko bere nazioa garantizatuta, bere indarraren monopolioa edo indar nahikoarekin, eta hor barruan da nada posible. Hemen da posible eskontza homosexualak nahi badituzte, edo nahi posible dena baie, eurreti Euskal Herria independientia. Ze Euskal Herria ez baldin bada, orduen ez da izango ez mota honetakoa, ez horretakoa. Ze existenzialista esaten zuten ez, existenzia precede a la esencia, ez da? Bueno, ba, existiduen behar zara lehenengo. Eta gu geur, existitzen gara, bai ez gara gure lurrearen jabe, ez dekogu beste estatu batek zapalduta bizi gara, eta gure estatuak behar du, ba, libre izan, eta guk dugunean gure estatua, nik ikusten dut hemen bakea, ikusten ditut aukera guztiak euskotarratiren guztientzako, naiz eta mota batetakoak edo beste batetakoak izan, bai ez, zapaltzailekin ezin zara inoiz bat izan. Bertolt Brechtek esaten zuen, nahaz gogoratzen obra batetan, zelan esaten zion zapaldutako langileak bere ugazabari. Zu eta ni ez gara gu. Ezin gara gu izan. Eta gu horrek lortu behar du lehenengo bere bizitza garantizatzea, bere izatea garantizatzea, eta hortik kanpo askatasun osoa, ni oso demokrata naiz. Hasiko naiz botatzera joaten eta dana. Euskal Herria libre den momentu. Orain arte, ez dakit hori zer dan, ze beti eman dit lotza nola jentea doan autontzi ditzen da. Bai. Autontzi batetara Guardia Zibilak protegiduta. Beti indit grazia, oin ertzaina joaten di, bai, antzeko, zera. Bai, eren Guardia Zibilak gauden ziren, eta Euskaldun asko, benetako Euskalduna, ni berari, nire anaia tire eta maite ditut, Aristik esaten duen moduen, lehenengo maite ditut esan bia da kritikatzeko, eta ziren formal, han papeleta utxitera, ez da. Por ejemplo, hor dugu, estrategia berri bat. Astentzioari buruz irakurri zuen. Eta hasi egintezke ditugun sasi lider hau guzti hauek baztertzen eta baztertzeko modu errezena okurritzen jatana da ez botatu. Eta haber erreteatzen badira egunen batetan, ze dire tematiak. Dire tematiak. Ez dute inoz dimititzen, ez hemen datoz, hemen egiten dute, hauteskundia. Lortu, berai, pentsatu duten gehiengun bat, Madrilera joan. Eta han ez diote, periodiko batetan irakurren nuen, berrian irakurren nuen, han bakarrik esaten dutie, ez eta kito, ez dute diskursorik egiten, diskursoa guk egiten ditugu, diskurso zoragarria, jode, hasi ez dakite, aspaldiko diskursoak en Madrileko kortesetan, eta han esaten dutie, zarek ez dute tenan beste diskurso, ez, eta datoz ona. Eta hemen jenteaz txalotu egiten ditu. Jode, ze onak garango.
engainatu gaituzte barriro bebai, harik dire, txarrak, da, karo, asuntoa bada zeru eta infernua, ba, bale, ba, jarraitu horrela, eh? Bai, asuntoa bada, bai, nik horretaz dut ulertzen, eh? Bai, asuntoa bada gure iraupena, bestela batera jokatu behar doa. Ezin da horrela jokatu joan, Ibarretxe joan zan buduen, niri pena ematen zian ikusi nuen telebista. No? Eta honi, duazenak, ba, jode, zelango ilusioa egiten dion, egiten dien ara joatea, eh? Ematen dute, erregia ikustea ematen diola ikeragarrizko posa ipuñetan bezala. Ez da, eh? Bueno, ez dakit erantzun badizu. Ulertu zait, zer esan duen? Zuri, eh? Daiz, distraiduen ase da parkatu. Eh? Berbaz aztena zenean arriskutsua izatea. Ara, nik nahiko nuke sinestutea posible dela gure estatua sendotzea, eta gure estatua izatea. Badeko gu, lapurtuta daukagu, bai, non baiten irakurri dut, bai, kongeladoroti atara behar dela, bueno, atara dezagun. Ez az gaitezen, estatu horren hiritar izaten, eta ez hiritar espainiatarra. Hasi gaitezen. Hasin behar da. Horretan hasi behar da. Kaixo. Gaurko itzaldia da, 500 urte estrategik gabe. Bai. Orduen, nire galderia, apur bet, eta gero igual klarifiko de, o por lo menos, bat indeguena erdera zupe, haber sartuten bada horrekin. Gu, badakigu nortzu direz imperialiste. Bai, hemen, egun dobe ez du okututeen, odeko bildurre okututea, demokrazie ez deko gule euskaldunen artea. Eta hori da niretzak lengoa eta ongoa problematike handinetako. Ez pa bere bakarrik begitu bia direz egunero, bleneko historian alde. Inde hori gizona, aurretik bitan erderaz, inde hori bat gerraz karlistek, ikusi diela, zelan egon demokrazie, gero Sagarminaga eta Sabino Aranaga zelan esan egon hori alkartasune, eta gero porrota indogunean 36-ean, eta gero transizioan. Horri direz duzek erabaki ibia direzen, gure hartu. Eta ez da, Joseba, holan, kanpoka, begitu azkenengo euskeldun periodikoetan, bueno, izaten dizen euskeldunek, nik ernoa sartzen, berria, gara, hau, bestea, eta zuk, han ekarten duen artikulu guztiek, hor ez daiten berba demokrazia. Bat, bestea, arerioa. Arerioa topetan gara gure arte. Eta hori da, nietzako, geuse garrantzitsuena. Deko gune guk, kritiketako eta zabaltzeko. Sociedade eskerka. Bai, ados nago, ez? Beste goza bateak pista mandi dasun, ba, hasi genezaken egiten da, periodiku ez irakurtzen, ez da? Pasak, a ber, nor, ze bizkaitar geratzen dan bier atretin erresultatu jakin gabe, bai, behin bihar bogenuke hori bai, ez da? Eta irakurri bakarrik, ba, pentsat aldekoak ditugunak, ez da? Espadauz be sortuko lirateke baten bat, hola hasiko baginateke, eh? Osa, aukera asko dekugu eusek egiteko. Ta egin behar dire, eta horretarako ba behar dugu estatua. Estatu bat, ba, ekizu nola sortzen den. Estatu bat, ba, dau, estatu bat zer den jakiteko, ba, joa leiteke zuzenbide internazionalera, eta dau Montevideoko konbentzioak, eta bar, bai, bueno, labur bilduz esan genezak edala lurralde bat bagara, eta populazio bat, ez da? Bueno, eske horti be jarraitu genezake pila bat. Gobernu bat behar dugu. Gurea. Gure gobernu bat. Eta bi elementu horrek ja osatzen dute estatu bat. Behar dugu gobernu bat non guk aukeratua. Guk aukeratu beharko dugu, aukeratu. Sortu beharko dugu, guazen esaten hitz bat, sortu behar dugu, eta beren zuzendaritzapean jarri. Haiztu gobierno espainiala eta beren subordinatuak Gasteizkoa eta bar,
eta benetako euskal gobernuaren agindutara, horrekin bakarrik estatua sortua dago. Zenbat, zein dan momentua eta zein dan hori, bastakit, eta horreri eutzi eta utzi alde batera espainol estatua eta berak antolatzen dituen geuse, gure proiektua euki eta proiektu horreri eutzi eta albotara begiratu gabe. Zedeko guarrizko handie beti egoteko periodikoari so, haber periodikutan zer agertzen dan, ura diskutitzen, ura aztertzen, noz esango digute urrengo hauteskundeak, oin zer problema sortuko da, ba ez dakit zeri buruz, eh? Eta beraiek ipinten dute hoja de ruta. Zertaz guk itzegin behar dugun, zertaz tratatu behar dugun, eta zer ukatu behar dugun edo baiestu behar dugun, bai beraiek ipinten digute. Eta guk gure proiektuekin behar dugu, zehatz egindakoa, eta albotara begitu bez. Eta beraien provokaziotara ere ez iritsi. Ze beraien provokatzen eta jarraituko dute. Provokatuko digute, ba, periodiku bat itxiz, edo kartzera sartuta batzuk, edo ez, eta mila gauzekin, ez da, provokatzen gaituzte egunero konbeni zaienean. Eta gu, guaz, zezena pesela, beraien kapotera beti. Eta hor, hainbat eta hainbat energia gastatzen dugu, beraiek ipinten diguten kapote horreri kontra egiten, bai inolako irabazpen, benetako irabazpenak lortu gabe. Guken behar dugu, gure proiektua, eta horreri eutzi, hor, eta hori jarraitu. Aldugun neurrian, hemen ez da ideali pintatu ez da, bai Espainiako estatua espalitz existituko bezala ulertu desasuan, ez da. Eta horrela lortu genezake, ba, gure benetako erakundeak gurea direnak, eta zeinetan, ba, efektibamente izango gara gu libretak ingo ditugu eskubideak, ez da. Orduen hasiko gara eskubideak edukitzen. Estatu espainolaren menpean ez dugu eskubide bat ere. Zure bizitzako eskubidea bera ere, neurri handienen batean, da, Estatu espainolak garantizatuta, hiritar espainiatarra zaharako. Bueno, galdera gehiago, espada uspa. Bueno, ez nik egia esan analisi kritikoarekin ba nahiko ados nago, ordun ez daukatola kontra egiteko edo apunterik edo, baina bai esan dituzunekin agian azpimarratze aldera esan egon dituzkena da, azken finean 500 urte hauetan ere ez zikloak behin da berriro erreproduzitu direla, ezta? Orduan gabiltzala une oro errepikatzen ez, asunto berdinak ez, eta bueltak ematen ez. Eta, adibidez, hori da, temporalidade horri begira, ba, azken finean hori da lortu behar duguna ez, zirkulo hortatik ateratzea. Bai. Ateratzen garen momentuan, egon gehi egiten beste gauza batzutaz, ez. Eta gero, ba, aro berriaren ze horrekin eta ez, eta garai berriana, eta ez, nik uste kontuatu behar gala, gerran gaudela une oro, ez. Eta gure izate hori bestearekiko gerra hortan dagoela. Eta orain ez diogu gerra negoteari utzi, edo, ez. Orduan, gerra ideologiko horrek jarraitzen du, eta borrokatu behar dugu, ba, gure benetako identitate hori izera hori izaten dugun arte, askatasun hori lortzen dugun arte. Eta ez dakit, ba, bi apunte horiek. Bai, bai. Aldera, nire aldetik bintzat, ulertu badot oso ados nago eta konforme nago. Noski gerran ari garala, eta piniko mila artean gerra hori gure duzu, bai, noski. Gerra da politikaren esentzia, ez da. Eta ki nola esaten duen Karl Schmitt, ez da? Arerio, markatzen duena politikaren konfliktua, ez da? Eta hori, da,
azkeneraino. No, hasta ahí duak gaztian ekarpenakin, bukaera emango jau itzaldi jai, mila esker tortzatik handa, bueno, itzaldi ziklo bat denez jarraipena izango du, itzaldi berria dauden neinean, pues, betiko medioetatik handa, enteratuko zate. Eskerri asko.